bufoietara. Eta gaurren, baditu gurekin Monika eta Esti, a tope! Ez da eguneko azkenengo gauza egingo duzuena, segure aski? Ez. Ez? Baina, kio ezir, ya, guna, ya, badaukagu, ez? Bai. Ordu gehi, desente bat dara matzagu ya bai. Lanean, a tope. Bai, bai, bai. Baina, bueno, ondo. Baina, ongi, ongi. Agontzen zuekin beti ondo, zuekin ondo. Plazer bat, hemen ez dortze itzeitea zuekin. Egia da. Eta kobratzera, gero. Ah, bai, que maravilla. Hori ere ongi da, hori, zekin, ya que se, ongi, baina, gero, kobratu. Bai, egia zan. Bai, ongi da, klaro, bai. Eta kanestia dago. Agitz. Eta joan bat gana gloriara pastel batzuk erostera, ez? Hori, pentsatzen handuzu. Nik nahi dut, nik nahi dut. Ez que horreko nahitzu ginen pastelei buruz, eta eskuritu genuen hemen berrezaren dagoela pastel bat, pastele denda bat, ez? Okindegi bat edo, egiten duela, kreston pastel horak ditzen da gloria. Eta nire ez nintzen horretzen baina. Eta da, la gloria. La gloria. Bueno, ekipo, pues, hemen janari ez zitzea egiten eta, erritmoa ez galtzeko, pues badago Guinness errekor bat, dagoela saltxitxekin, hot dog horietakoekin, lotuta. Bueno, dicen diote Pancho. ¿Pancho? ¡Pancho! ¿Será Pancho? Pues Pancho jaurtiketa. Salchicha, oye, salchicha jaurtiketa. Salchicha deitzen dira Pancho. Eta jaurtiten dituzte. Baina ez rollo, porque me imaginatzen nuen, ba, hemen digarat, tal, ya. Hostia, hori izango ditzateke, de evoluzio ya, eh? Pancho, alta sartzen, ba, kontor. Zen nazkatzen. Ay, zen nazkatzen. Zen azka! Ez dituzte ahoarekin hartzen, izan zitekeela DJ evoluzioi bat, eta igual Guinness errekoroa sortu ezakio. Venga, jazta, grabatzen dugu. Guk grabatzen dugu. Baina gu parte hartu, parte hartu. Venga, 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 bai. Badago hemen hola zelaien bat edo? Pues bai, badago, mentxeretan, de hecho. Pues horrego aztean gelitzen dira. Venga, aldio. Azte buruan, planazo. Deitu Guinnessekoei. Pues hauek, ez dute hauarekin hartu, mirar, ez dute ogiarekin, ja, pasatuta eskuan, jaurte ditzen dituzte eta de una, arrabatu bat dute, como rollo hot dog bat denpezala geratzen. Eizu ikusi bitu da? Pancho dog, bai. Pancho dog. Pancho jaurtik eta, pancho dog jaurtik eta. Got it! Come on! Got it! Nice! Come on! Got it! Come on! Got it! Woo! Got it! Nice! .167, 5 inches! Come on! Guai, ez? Bai. Ez zaitu iruditzen egin zaila, eh? Ostia, niri bai. Niri ere. Ez, porque, a ber, ogiak jadaka eskuaren forma, no? Eta hartzen du, jazta, hombre, bai, tolo, atorrela horrela, baina. Ez zaitu iruditzen egin zaila. Karo, jotu. Hori? A ber, baina, zer da, zer da, bako, zidalako kara txarrito, bat? Ez zaitu iruditzen egin zaila. Egin dezakegu lasaiguk. Nik ez. Rekor ginez, baina zuek jaurtiki eta nik kasoko dut. Venga, baina nik jaurtire ez egito soluzi jaurtiko nik. Eta hori nik uste kontatzen duela, porque egin behar duzu. A ber, irurogi, txoin. Rekorra dago berrogita zazpikoagos metron. Metrotan. Nahiz oso txarra pentsatzen zenbat den hori. Ez, hori zen aurrekoa, horrein dago. Berrogeita bat metroa. Minutu egan. Berrogeita bat metroko jaurtiketa. Futbol kantxa erdia baino gehiago, osea. Ja, bastante da. Bastante da. Bai, nahiko txo. Eta esaten dute, jakinean, hau, talde lana dela. Osea, horretan ongi gaude ez, porque ez diarpatu gu jaurti, talde lana. Bai. Eta David Rush izan zen saltxaren hartzailea. Eta laguna, Russell Phillips ez, jaurti hitzailea. David eta Russell. Bai. David eta Russell, hor Pancho jaurtiketa. Pancho. Ostia, eske, Pancho jaurtiketa zaten dugunean. Throw, no da zaten da inglesez jaurtiketa? Throw edo. Si, throw da jaurti hor duan, ba, izan deteke. Pancho throwin. Pancho throwin! Pancho throwin!
Nik imagetzen dut Pantxo Villa horrega, ¿sabes? Es que segundo genean Pantxo, Pantxo izakera. Claro, Pantxo jartek eta Pantxo Villa hor xiu. Nik egan zinen Pantxo pentsatuet Nacho. Eta hartu Nacho, bazen dut, pues hori, porque hori bidaltzea ere, no? Oso zaia pixu gutxi dauka. Ostia, Nacho roi bumerang, ez? Jorti bat claro. Frisbee. Bai, frisbee. Baina alere oso pixu gutxi dauka Nacho bat. Bai, bai, hori iteko, claro, behar du. Begiratu ezakegu, Guinness egan zenbat daukan, eta berba daukan, arro norbaitek egin. Claro, ez badu inorrak egin, superarresa dakau irabazteko. Egia da, egia da. Ez que Guinnessetan sartzeko inberdezuna da, pentsatu zerbait original. Hori da, total, total. Bai, duna, fijo. Kreatibitateara, mi, pos bai. Pues horrela dago, nik ezagutzen nuen jatearena, ez? Pantxo edo jotok oiek jatearena. Ah, bai, zenbat eta gehiago bai, ez dira. Oiek baita dira oso ikoak, estatu batuetan. Nik uste... Estatu batuetan jatearen kontua da... Bueno, dena da maxi. Ona da hemen, ez? Bueno, ya, ez diretorri hilar txapelketa batera. Hilar txapelketa? Imagina. Zemat hilar jan. Claro, zemat... Claro, zemat, hemen jendea jaten du pila bat, erran nahi, eta jaten dugu, anik. Zergatik hilarrak, zergatik pentsatu dezu hilarrak. Oet tipiko dela, eta txulezo ibatzen. Ja, erresago kontatzeko, kontatzeko. Pixua gati hilarrak ez dakitzen. Ez dakitzen hilarrak. Baina banan-banan, hilarrak baina banan-banan, la kontatzen juteko. Eta eskurik gabe. Bat horrela, tik-tik-tik-tik-tik, eta ezka. Jarrak ez baina horiek, txikitxo horiek. Egindako kazula bati, hori hori pixatu eta hori jan. Nik uste nire entekin gara. Egin dut zerratik betxatu ez zuen. Jarrak ez da. Ordua guetan ez zuzakitzen. Ja, gainera, jarrak ordua guetan, como que erotea. Ja, no pega gara, ja, no se... Zago soak hilarrak baita. Ai, nire maite ditutu hilarrak, buah. Nik pila bat. Arrautzatekin, ba, oso baina egiten ez frigitua, eh? Huevo duro. Ah, huevo duro. Nik egiten diotena da, kuajatu bertan. Ah, bai, bale. Eta orduan utzi kuajatzen nola pixka, baina ez egitea guztiz. Eta gero buskatzen duzu. Bai, nik ditut hori urdai azpiko txorizo eta tomatearekin eta gainean. Eta bai, eta piperra eta gainean jartzen duzu aurrotzoiek, tapatu pixka bat izteko aizteko. Hori da. Hori ditzen dugu, turko. Nere etxean ditzen dugu rantxillo. Rantxillo? Bai, bai, etxean da bota arrautza bat. Turko? Bota arrautza bat. Bota jozu arrautza bat. Jorti pantxo bat, bota arrautza bat. Arrautza bat dator beti ondo. Egg throwin. Ja, galentza, janaria zitzaiten, eh? Ja, eske fuerte. Bai. Pues bueno, guazen urrengora pasatzera. Eske, ja, pentsatzen ginez eta jende kreatiboan, ez? Eta jaso dela jarrekin hor kreatibitatea full. Zertan pentsatzen duen eliteak, Monika. Elite. Bai, garri dut berri bat. Irakurriko dizue dana, bai, entzera, pixkot li oso da bestena ongi azaltzeko, eta nahi ze... Itxoi, Monika! Zer? Ez dugu jarri denbora! Monika! Jarriko dugu pixkat gutxe. Ara! Bakar, ja badar batza gutxita pitze pixkat. Bai. Jarriko dugu zer... Oita mazazpi. Ez, oita mazazpi. Bai. Baina, ba. Hor. Ba, hori, garri dut herri bat, nik entzun nuenean, ba, bueno, bentur pixka bat eman zidat, eta... Errandu, venga, ba, iramaga bat dut Maira eta ea zer iritzi daukate lirekideek, bale? Venga, bera. Eliteko jendea. Munduko jende azkarrena, genioak, ez daude lanean mundua salbatzen. Munduko jende azkarrena, Silicon Valleyen ari da lanean, beraiek bezalako genioez inguratuak daude eta leku zoragarri batean bizi dira. Pertsona hauek dira, zuk kontra egin nahi diezun mobileko aplikazioak ekoizten dituztenak. Eta konturatu bazara, kontra egin nahi diezu, baina ezinezkoa da. Zertarako nahi dituzte gure datuak? Ba, plataforma hondiek gure datuak erabiltzen dituzte adimen artifizialeko algoritmo prediktiboak elikatzeko. Hau da, gure mobileko datu individualek bere oso gutxi balio dute. Guretzat garrantzitsuak dira noski, baina horrela bakarrik ez dute balioerik. Garrantzitsuena datu kolektiboen balioa da. Hau da, milaka eta milioika pertsonen datuak elkarrekin. Algoritmoen bidez dena aurreikusi daitekeelako. Algoritmoen benetako lana etorkizuna iragartzea da. Orduan imaginatu, X gertatzen denean, bai, edo zein egoera gertatzen denean, hori aurresateko gaitasuna dute ondorioz, beste zerbait gerta dadin zer egin daitekeen ere badakite. Bale. Bale? Bale? Irakurri azkenengo parte hau? Bai. X gertatzen denean,
hori aurresateko gaitasuna dute, ondorioz, beste zerbait gerta dadin zer egin daitekeen ere badakite. Ez genuke zenkula pentsatuko, kapitalismoak beti porporrean dagoen gaiak gure pausoak markatzeko gaitasuna izango zuenik. Nork esango zigun orain dela urte batzu gu espiatu edo zelatatuko gintuen gailu bat erosiko genuela, leku guztietara eramango genuena, lanean edukiko genuena eta inork ezer esan gabe egongo ginela berarekin, gure ingurukoei, hau da familiari, senideei, lagunei, baino kasu gehiago egingo geniola eta bar eta bar. Makina txanpon jale bat bezala da horretarako dago diseinatua, eta aparatu horrekin egun guztia egotea gaur egungo gizakiei guztiz normala eta ohikoa den zerbait iruditzen zaigu. Katapos! Ja, bez! Ke bajon, txabai. Ke bajonazo. Zer beldur, ni baten dut beldurra asko. Niri beldurra ematen dut. Bai. Ni esan duzun arte, oza, esan dizut, errepikatu gomez ez, bai. Horrek dar arte, nengoen nahiko, oza, hau ere, atratzen zaite, oza, banekien, ez, movida hori, ez dira, algoritmoak egiten zaten dira, zure, pues, pixka bat bizitza edo alde batera edo bestera eramateko, eta gainera kolektiboki, bat badakite ere, ba, adina honetanko emakume gehiene, guztako, sabes, hori bai, ez? Eta horretan arte, sin más. Osoak ez dit bai, manipulazio puntu bat, baina, bueno. Baina, karo, movida da hori, ez? Osea, aurrik ausioan baldin maute, karo, zer, osea, zerbait gertatzeko zer gertatu den lehenago, eta tardan, karo, badakite, en plan de, karo, hau gertatzean nahi baldin badugu, hori da, hori baina baten dira lapiskate magaiete. Eta, irakurri nuen, honen arira ere, beste kontu bat, Silicon Valleyen lan egiten duten pertsonek ez dietela beraien aurrei teknologia erabiltzen duten ikastetxetara bidaltzen. Orduan, claro, nik uste beraiek badakitela zergatik eta zertarako. Hau da super curioso. Oso, neri ez dakit, sortzen dit hori, ez dakit, beldurra eta aldiberen erraten dut, baina ze, osea, ni gai izango nitzake hori egiteko jakinda agian manipulatzen ari naizela, zeba ez, manipulatzeko modu bat da. Lertzen? Bai. Ni plantxatutak atzen. Bai. Ja, eski bajoia eman zian nire ere. Esan duzuna de Silicon Valleyekoak ez diete haien semea labi usten teknologia erabiltzen eskola batera joaten. Hau, plazaratu zuen, horrein hori nahiz master bat egiten ere eskuntzarekin lotuta, eta hau plazaratu zuen ikasle batek, ez? Ari ginela, ba hori, pos, innovazioa eta metodologia berriak eta aztertzen, eta nola, ba, teknologia asko zertzen ari diren eskuntza munduan, eta nola, modu batean ere interesgarria izan daitekeen, ez? Aukera asko baten dizkizu, baita ere bakoitzaren interesei lotzeko gaia, eta saio da, izan daitekela oso tresna lagungarria, ez? Baina, klaro, movida da hori, eta gainera horrein adibidez kukiak ezin dituz laiki ditu, porque nire pasatzen dituen nire bi minutiak esaten en plan de rechazar, uh-huh. Eski orain, edo pagatzen duzu, irakarki, oza, egunkariak irakurtzeko. Bai, edozin egunkari irakurtzeko. Bai. Osa, edo onartzen dituzu edo pagatu behar. Hori da. Osa, gila, ari dira moduare bilatzen, ba hori, zu onartzeko baina. Jo que se, ja, zaila, bai, ez dakit. Ez dut oso komplikatua da. Eta etzai gustatzen guztioren parte izatea, baina, klaro, nik bakarrik ezin dut deus egin. Ja. Zagizu, klaro. Gustatuko litzaidak zerbait egin alizatea, baina eskez dago, eta sentsazioa da txotxongi. Itzekin genuen aurrekoan bezala, beste rol den da hortara joan ziren da, eta kolak eta kolak, zer agatik. Baina, pentsatuta da golako. Eta egiten degulako bagoaz. Hori da. Eta gu gaude gure txetxoan, zaiatzen, eta bizi dira elkarrekin, ez denak? Elitea bizi dira elkarrekin, ez daik egin zuzik. Danak elkarrekin, gu bizi gara gu elkarrekin, gure etxean, venga, zaiatuko naiz, venga, itxi behar naiz hilabete bukarara, ordaindu alkilerra, eta gaina mugikorra joske buskatu zait, eta nahi dut azkenengo ez dakitze markako ez dakitze. Ez que gaude sartuta behar. Bai. Zein behar dezu, baserri batea joan bizitzea, aislatu guztiz, ez que zango nuke ezin dala ez dara. Osa, bueno, ezin da, noski aldela, baina buskatu behar dezu egin beste gizartearekin. Dena, ez que nik uste... Sartu behar dezu zure gizarte propioa. Bai,
Bai, ze bat lanaren inguruan inguruan ere, claro, teknologia hor dago, komunikatzeko lako orduan, De todas formas, osea, zenuna pa roputzoak ez, osea, haiek dira, honetan lanean ari direnak, baina gero en plan de, ba, me da igual ze pasatzen den munduko euneko laurogeita mar etzi. Hori guri ere gertatzen zaigu, eh? Ez, eta nire semi alabak, biziko dira burbuia honetan eta biziko dira... Baina gure bizi gara horrela, eh? Bai, gure bizi gara horrela, baina jakinda... Beste puntu baten, baina jakinda, gure bizi gara horrela. Jakinda, direla bertsonak, aina ezkarrak. Eta egiten aldutela gauza pila hon, haunitz, hori jakinda gatu edukita, bai, probeiztu zure buru hori bertze gauza baterako. Horrek ematen dit pena, eta empatia falta horrek, azken finean da empatia falta. Ez horrela gizartea, oain, zazeinek kobratzen du pila bat. Bai. New York ez. Bueno, baina kobratzen badu, norbaitek kobratzen badu pila bat, igual da futbolari bat eta ez mediku bat, bai. Adibidez. Ah, bai. Ez que hor gaude, bai. Eta zer saltzen duna, saltzen du, ez dakit zerrek. Edo, bueno, maravilloso influenzerrak. Zer dira influenzerrak, nondik atera dira? Eta zergatik dira influenzerrak? Gara influenzerrak, hemen. Gara super influenzerrak. Super influenzerrak. Baina, klaro, baina... Nire txadek super influenzer. Seguro, baien. Alabarekin pijo. Baina, klaro, esatezu eta nola, eta zeinek sortu ditu, eta zeinek eman dio... Guk ematen diogu, boterea. Guk ematen diogu, bai, edo artiste, edo... Edo, egon zen Doktor Deseo Bilbon, oindala urte batzuk, eta lehenko filan zitun bi, ja urte desente, baina azen agusien zen, eta zeuden lehenko filan bi neska gazte, eta etzekiten zintzen Doktor Deseo. Zeuden urrengo eguneko kontzertuaren zai. Urrengo eguneko kontzertuaren zain? Bai, orduan, tipoak mikrofonek izan ziren, eske zuek egiten gaitu zue txolo. Eske ez nola, no, como no se me va a subir la movida a la cabeza. Baldin badaitut aurreko egunetik, hemen zai ikusten beste kontzertu zaiena bat ere interesatzen. No, ez da, tontotuta gaude edo ze. Bai. Doain izan kalean zen gauza batean. Osea, neska, etorri bihar. Baina, etorri ziren hor lehenengo filan itxaroteko. Claro, egoteko urrengo egunean... Ari martzen lota guztia. Karo, karo. Orduan, sartzen gea hor mundu batean, pixka tontotuta gaudela. Danok, ni barne. Bai, gaude, gaude. Nik egiten dut txorra dake, bai. Pues bai, baina, sinceramente, nire pasatu dut roska bat eta nire nago como cookies aceptar. Claro, hori bat, zartzen garela denok. Claro, ya está. Zegoen nike bai, nire bai. Claro, lehen hau zaten zuen, no, baina baina behartu eta sentitzen zaila. Ja, behartu da, behartu da, behartu da. Hilko gaituzte. Vale, bela, bai. Hilko gaituzte. Bai. Horrela gaude. Baina egiten dudana da, nik, bueno, denbora aldi batzuk ditut ez, baina horrelako Instagrama eta horrelakak kendu como mugikorretik. Osa, igual kontua ez, baina, bueno, ez da oso aktiba, baina kendu mugikorretik ez, porque bestela inertziaz joaten zara ez, edo. Bai. Ez que horretarako daude inda. Claro. Justo, bai. Claro. Ai, ene. Ai, bizitza. Bizitza, ekipo, bizitza. Bueno, pues baitane gauza hauei arraro eta igual beharrez diren gauzei buruz hitz egiten. Badago, begira da. A ver. Badago, movida bat egin dutena, ez dakit Silikonen Valley edo non asmatu duten hau. Baina, basicamente, egin dutena da, egin dutzu frogatxo bat, egin dutzu COVID-ean egin dutena el narkotest, ez egin duten horra, eta berre egin duten intoxikatutak edo ez. Pues horrelako bat egiten duzu, eta zure DNA erabiltzen dute, aztertzen dute, eta badirudi DNA dagoela algoritmoekin edo lotuta eta bakoitza da como kolore bat, eta hor zure DNA bat da, pues, kolore, ez dakitzen koloretakoa, ez? Eta horrekin, zure gauza propioetan ezberdina izateko, egiten dute bufandak, ez? Pues hau da nire DNA-ren bufandak koloretsua. Ikusi nahi duzue, porque ez da interesgarria, mira. With a simple cheek swab, your DNA is extracted and analyzed. Using DNA profiling, you can be identified from the other 8 billion people on Earth. DOT1 has created an algorithm which converts your genetic data into color, generating a print personalized to your DNA. Your DNA design is 100% unique to you and also shows your relationship to others.
These brothers share 78% of their DNA profile data. And these identical twins share 100% of theirs. And for families, we have created a DNA family tree, which maps gene inheritance from one generation to the next. Decode your DNA with DOT1. Ikusten duzu, hola saltzen dute, pixka bat nola dijoan asuntoa. Curioso. Curiosoa da. Curioso. Beharrezkoa. Sin más. Es. Beharrezkoa ez, baina nik uste gaur egun funtzionatuko duela. Bai, originala. Hori da, ez berdina nik daukadan zerbait beste inork ez daukana. Claro, gaude gara jortan, karo. Orduan. Oso tontatuta. Ez que jarraitzen dut. Ez nahi zaterako gaur. Gaurko programan ez zaterako ez ontatik. Uste etorretxea ontatuko detela. Plantxatu jazu azieratik eta ja, nena. Pero, desberdina, baina zenbateko desberdina. Ja, porque irutzen zaik kuriosoa... Zara besteak bezain desberdin, eske bez. Beste bezain desberdin, ze polita hori, beste bezain desberdin. Torre naiz gaur, poeta. Inspiratu, etorri zara. Inklusibitatearen alde, beste bezain desberdin. Ez, baina irutzen zaik kuriosoa, nola bikiak... Bueno, ziren nola zaten da, portxo berekoak zare, bereko bikiak, nola zaten dira... Gelos, poltsa berdinekoa. Gemelo da berdina. Gemelo da berdin. Bueno, pues bikin ez zeukatela eguneko egunean denea berdina. Nik hori... Ez daki, eh? Kontua... Ez que nik ez da kontrolatzen asko denea. Curioso, curioso. Baldu iten ez da. Ja, ez daki nire koloretan plasmatu zer ziteke era. Ere hori curioso. Baina, bueno, eta hor zure familiaren zera kolorea egin dezakezu intruso ere, ez? Nire familiako denen... Hor, Eskoziako falda horien antzera, ez? Akizu Eskoziako falda dela hor kolorek egin da hori. Antzina zetorren, hori, ba, komediako ez azukala bere tartar edo bere zera propioa, ez? Bere... Ha, bere marrazkia edo, bere koloreak. Bai, bere kolore propioak eta... Bai, hemen, bueno, lena espaliko txetako eskuduak ere, ez? Bai, klaro, bai, abizanak dakak. Claro. Bai. Eta ez dakit hori, betorri zedura. Kaikuen ninguna, txaketa kaikua. Hau ere, familiarekin bat doktor? Ez dakit galdetzen dizuet. Ez dakit? Ez dakit, ez dakit. Nik uste dagoela mitikoa, ez? Ja, baina igual hori da gelditu dena, ez? Ez dakit, ez que batzuk badituzte eskuduak, erre horregatik etorri zait. Ah, bai. Igual bakoitzak jartzen zion bere eskudua. Ez dakit, nire amatxik egiten zituen kaikoak eta bere lehenengo patroiak ziren izarrekin. Nire amak baditu eta nik egin nahi dut, bai, etzen eskuduekin ez da lauguruekin ere, izarrekin. Horregatik galdetzut, igual... Nik eskuduen kontua ikusen, baina Euskal Herriko zeren... Euskal Herriko lekuenekin. Baina... Ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit, bai, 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 bai. Pues horrela... A ber, guni, ez dakit interesatzen. Neri ez da ere, asko. Ahi bidez egontzan bat, zala, baitare, bueno, egiten ziotela proba, eta ikusten zen nondik... Hori bai! Munduko zelekutatik etorri edan zure familia. Hori bai, hori zaidana, eh? Hori super interesgarria. Eta guai izan gainera, ez egon jendea igual, rasistagoa, lokesea, eta de repente ikusten zuten, zutela erbasoak, ez dakit nungoak, eta hor zoden... Gua, gainera Euskal Herrian! Potente. Hori gustatuko litzen dut, pila bat, bai, nire bai. Pila bat, hori bai. Jakitea, nondik natoz, eta ze jendea egon denez. Gainera Euskal Herrian, oza, bai, itxaso ondoan dauden tokiak direla, ba, hori, ba, azkenean mendikarat egon diren. Bai, bai, bai. Ez? Osa, ba, da, egon da, mezkla fijo. Claro. Fijo, fijo. Hori super interesgarria. Bai, ba, horren harira... Eta egiten gaitu, gomo, ez dakit niretzako... Ja, gomo, pixka bat, arrazismo eta xenofobia... Bai, humanoagoak, ez? Pixka bat, bueno, lasaitasun ez bizi, etzara inor baino gehiago. Hori, bai. Bai, denak gara... Ai, nola nahon, eh? Torre nahiz oso filosofika gaur, eh? Ando pesti. Arretu zuor lorea, eta torre zara jari gau, baina, honen harira, da curioso, porque nire lagun baten amona, etzekien nortzen bere aita, zeren irlandarrak eta bere birramona, liatu zen, jate, murti horietan, marinel batekin, eta izan zuen, geratu zen agurdun. Eta ja bere zeukan familia eta guztia, eta gainera Irlanda religioso horretan, ez? Eta, kano, zeleno ere, ba, bortuak edo horrelako izakatzea ere, zen oso erreza. Eta orduan, pues, izan zuen, karo, zer gertatu zen? Ba, marinel hori, ba, zela
asiakoa, eta gainera asia hegoaldekoa, orduan bere amona, nire lagunaren amona, pues hori azala zeukan nahiko beltzana, begiak nahiko pues hori ez rasatua. Bai, entzuten den euskeraz, baina bai, claro, fakzioa argi zen ez zela familia horren aitaren alaba biologikoa, ez? Orduan, claro, bueno, gero sufritu zuen, bere familiaren aldetik kristo murina. Ah. Ze bere ama eta guzti aztertzen zuten, ez zioten uzten kale beretik joaten. Kristo liada. Izan zen, bai, bai. Eta, gorra. Bai. Eta gero alde egin zuen, izan zuenen, eta bueno, bere biztea egin eta guztia ez. Baina, eta bera zeukan beti kuriositate ez, nongo izango zen nire ikasle. Claro. Azalagatik eta itxuragatik bazekien zela, como Asia hegoaldekoa ez, pues Tailandia, Filipinas edo, baina nongoa. Eta egin zuen horrelako testa. Eta agertu zitzaion ez zehazki, ze ez da oso zehatza, baina agertu zitzaion eta eman zizkion pistak, ez? Zio, bai, zen, zen bai, eta kurioso, bai, horrelako... Ostia, ze, oerak, eh? Ez que, egorera hori izan bada oso potentea, eh? Nik ere jakiteko grina hori izango nuke, seguru. Bai? Ez? Nik beti gero, bai, bai, historia hartan beti pentsatu nuen, en plan de, joder, eta igual, bazterze hori ere zetorren, porque igual, ama igual, kiezik, igual, ez zuen izan, como, harreman bat beraren nahi zuelako, igual bortxatu zion, darinen horre, jakien, sabes? Claro. Porque gero, pentsatzen nuen, jo, horrelako bazterketa ez, claro, baina zegoen, seinalizatua, gizarte guztia seinalizatzen zuen. Claro, ez zegoen eskonduta, orduan zegoen, gainen ez... Ez ez, eskonduta zegoen. Eskonduta zegoen, eskonduta zegoen, eskonduta zegoen, horregatik, orduan horregatik dago seinalatua, ulertzen, ez, nik uste, ez, ba. Eta igual ez antzun, bueno, ba, mantentzeagatik hau, bazterzen dut nera daba. Claro. Zan ziteken, ze lios, ez, pelinketarako. Kuriosos, pues bai, denea. Ai, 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 lios. Eman dizkizu pistazko, eman dizkizu, bai. Pues hola, ze, ez dituen ez, zer bere karri zen nuen, honen hori da zertzen, bai. Bai, bai, ni ez nago, eta ere zientifikoekin... Bai, loka. Loka. Bueno, nik ato, a ber, hau nik nago, ez, super despistada, eh? Ez atu lertzen guztiz, bale, karri dut lan albiztea. Genial. Ez aizet, gaur nago, bizkata... Ongi ezten gara. Bona, da, San Diegoko, Kaliforniako Unibertsitate bateko zeak, zientifiko batzuk, bai, bueno, bendago, John Pokorski maizua, nando ingenieria. Ah, bai, Pokorski, tipiko. Pokorski, claro, Pokorski. Pokorski, lehen egon gara hor, rol bat jaten, berekin, gloriako bollo bat, ez da? Bueno, movida da, egin dutela, edo ari direla probatzen, bizitza duen plastiko bat. Okay. Bale? Eta orduan bere bizitza erabilgarria bukatzen denean ba, desagin egiten omen da. Mm-hmm. Plastikoa. Eta horretarako erabili dituzte. Mm-hmm. Nahi, zagabu da funtzion. Txau. Ez? Bai, ezak. Karo, jartzen du, irakurri dudan ez da, bere, bere, nola, kanbio klimatikoaren arazo handitako badan, plastikoa, ez delako gero dezagitzen, ez delako birziklatu ondo, lo que sea, ez, eh? Osa, gelditzen delako milaka urteetan. Partu dute gauza bat, dela, plastiko bizia duen plastikoa, material biodegradable batekin dago konposatua bezala, eta orduan poltsak bezala, ez? Eta orduan bere bizitza, bueno, bukatzen bez egiten da. Bai. Eta nola jartzen du, beren bai. Orduan, movida da, nik ez dut ulertzen, oso ondo movida esan dizuet. Baina bizitza den jartzen dela nola? Eske jartzen du bukaera, jartzen du. Investigatzaileak onartu dute, ez dakitela. Oraindik ez dakitela oso ondo nola gertatuko denago. Maravilla, o sea, horregatik ez duzu ulertzen zuk ere, esti. Baina uste dute, jartzen duena, uste dute. Inofensiboa izango zela. Ja. Eta, karo, nire ditu nintzen ataskatuta baita ere, porque jartzen dute. Egin dute, poliuretano termoplastiko blando, miguña. Erabili daitekeela zapatak egiteko, alfombrillak, kojinak, edo, adibidez, espumazko, zeak, esan, memoria espuma dutenak, bakizu, foam, edo nola ditzen da, memory foam, ja. Bai, behigual, ekojinak, gero... Zasu, hori, zabutzen, hostia, itzultzen dela gero lekura berri. Bai, bale, bai. Azten da, ordu nik ezaten dut. Baina ez dut probatu. Ui! Zapata batzuk, material honekin... Droga buena. Bai. Zapata batzuk, material honekin... Igotzen zara, aralarrera, tegual gestelako jatazkazu.
¿Qué mierda es esta? Literal, ¿eh? Eta gainera ez dakite, es que saltzen dute la monda, eta igual ez dakite gero izango den ino. Claro, super kaltegarria, ¿sabes? Es que igual la hoa indik eta papapapa. Igual ez egiten da, igual ez egiten da, baina igual las cosas de kaltegarria. Hori, amio, tegara dut poliestariano, creo. Jon Pokorski? Creo, ocho apunta a, baina claro. Jon Pokorski? Jon Pokorski, a ver. Horrela ezin gara zientzialari piña, Harry. Osa, a ver, zientzialari, a ver. Bueno, daude bidean. Bidean, claro. Bueno, nahi ematen dit ilusioa edo, bueno, bintzate, esperantza daudela bilatzen zerbait, ez? Plastikoaren buelta amateko, baina, klaro. Baina, berez, ez daude ja, ez dira existitzen ja plastiko biodegradable edo poltsak eta... Ai, poltsak, ez patatazkoak dienak edo, ez dira de patata, edo nola da hori. Zu, orain, erosketak egitera zoazenean, imagintzen dut, ez dira izan como guztiz en plan super guai, ez? Baina... Erizakin beharko da, zenbaterainoko... De hecho, organikoa botatzen duzunean hor, badago puntu bat desegiten direla. Bai, azten direla bereiek bakarrik egiten bezala ez. Horrelako zapata batzukin, ez zara jaizten ara da. Oinak izerritze bai zute honitza. Ja, txau. Geratzen zara hor, como, bueno, gauzik egin dibuz gueltaska. Ba, hankaltziko, Ai. Ba, bai. Jo, ba, ez baduzu probatu, ez dakit baina, ez baduzu probatu memory foam, hori probatu, eta horrein nik erosi ditut zapata batzuk direla berdina. Hori izan behar, daude zapata batzuk baita ere. Hori izan behar da gozada bat. Baina etxeko zapatien edo zapatak. Hauek dira memory foam. Oiek dire? Marabila. Gero no, flipaz. Osa, da, pasada bat, osa, eske, pasada bat, nabaritzen duzu... Oña, gustora dagoela eta... Eta gainera, dira zapata politiko, ez dira, como bakarrik en plan de, bueno, pues, mendi zapata, edo ez, bota politu batzuk. Kapotikan normalak dirudik. Bai, eta itxura arrarorik. Pues, super erosoak. Ni gomendatzen zuet. Bai. Publizitatea, bukatu da. Itxas horak zizena dutela? Bueno, memory foam da, hori memoria... O sea, dicen da como... Mantente tú la forma de memory foam. Bai, hori da, memory foam da hori. A ver, Monika, memory foam. Memory foam, old fashion. Vale, es que también vamos a hacer tu que ni ahora tenés tú. Bai! Memory. Pues horrela, eh. Badago anuntze bat, eh. De memory. De memory. De memoria, memory. Da, gaina gaiten du hola como... Ez zaizu lastu, eh? Baina hori dira pastilla batzuk. Bai, memoria lantzeko, baina, que grazia iten dit, tipo, eslogana betzela, eh? De memoria, de memory, no? Como, no, como... A ver, ulertu dugu. Egin dizu hori? Olako zerbait egiten du hain, Andriak, eta da, como... Ulertu dugu, eh? Eta zerra. Eta pixko zazela gero eskatzera, eh? Farmazia. Baina goza, memoria entzat, ez dakit nena izen adun. Baina... Baina ikusten txorrada horrekin geratzen zu. Baina geratzen zu. Zein ikusten, anuntzioetan ere batzatak esaten zu. Zer ridikulari dira egiten. Baina ikusten zara. Hori da. Adibidez, ez zara artizara. La pera que recupera. Ikusten dara Nafarroko udare bat. Ikusten dara Nafarro badaude udareak edo ez. La pera que recupera. La pera. Eta da anuntzio de pera. De ba, ayudarearena, eta da, la pera que recupera. Ez nahi zen horretzen horretaz, que bueno. Ez nio horretzen ez mitiko nozen, Iniesta. Iniesta? Iniesta gatzipe, Iniesta. Joder, Iniesta dela gatzipe bat. Iniesta futbolaria, ez dutela gatzik, ez dutela saltxarik. Ez bai. Gatzipe. Ah, bai, da, Iniesta, bai, bai. Gatzipe, nire zin da gatzipe. Iniesta akitzen da gatzipe. Iniesta. En plan, Mbappé. Bai, bai. Gatzipe, zein da. Iniesta dela gatzipe bat, eta gintzuela onuntzi hori... Elatu egin buruz, hori txera. Elatu egin buruz. Hombre, nire egiten duda guztia irri egiten horrein buruz. Lo izi... Joder, nahi zora itzela egin. Zena markarre. Ja, nire zelan ez zan, eh? Eta gainona. Eta gero zen... Markate un pot, en plan, hartzen zituen Arieleko katxarro horiek eta hautatzen zituen katxarroa eta beste Iniesta. Markate un pot, pum. Eta tipoa, ostia, gatzipe, absoluto. Baina, geratzen zaizu hon dut zio hori. Gatzipe. Ai, eren.
buan, erabili gatzen. Pues hor da, gatipe. Esto es una... Es un zono de gatipe, hostia, gatipe. Neretzako da, como... Me encanta decir gatipe. Gatipe, mola goia. Bai. Pero esto que es un ganorabaco. Gargabaco. Ganorabaco. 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 No me caigo esto en gracia. Ganorabaco. Eta, zein zen bestea, Mira, lotza gabe, bueno, ya, azkeneko berria zari zaigu demora agortzen, gatzipe zitze egiten. Orduan, ze... Gatzipe Fernández. Gatzipe Fernández, eh? Kylian Mbappé, gatzipe... Bueno, pues asuntoa da, orain egin dituzela, pues, yo que sé, eskoletan, imaginatu. Hau dela aurrak ez hor, como coñazo de mate, ez ez dago mugitzen, ez? Niño, kallese! Hori esan baino, bakartzen izkizu bizikleta batzuk orpean, eta baten diote, bizikletak. Bizikletak, estatikoak. Baina, klasean egoteko? Klasean egoteko. Ah, tipo, tercera edad. Tercera edad? Ai, que bueno! Hale hata den horitako. Horrelakoa? Bai. Ai, que maravilla. Orman, atentxeba jartzea bezan zailona horrari, jarri bizikleta. Beira, beira inutia. Gusten duzu, Atope. Eta funtzionatzen du horre. Funtzionatzen du horre, Ah, bai. Gero. Atzatentzio mantentzeko laguntzen die? Nik uste pixka bat da, eta pixka mugitzeko horre, oza, sea, azkenean aur batek, bueno, eta nera batek zortzi hor da. Hor, klasea. Zer matan izku mugera eta hola, Porque moitzeko, zan, bakarri. Karo, mugitzeko. Txurroskiloak inzan, mugitzeko. Txobra. Mugitzeko. Txobra, pipa, pipa, zaudu nian, ze. Nik daukat lagun bat, egiten duelate del trabajo, eta orduan, etxen erosi horrelako bat, eta ari da. Ah, bai. Bai, eta esaten du, eske, bestela gorputza eta zek atrofia. Wow, pentsatzen alduzu, baina dere trabajo nitxetik atera. Ni dakat lagun bat... Eta burua nire eta, Dakat lagun bat, erozizula mai bat altxatzen da noietakoa. Zara, mobide bat, edo altxatzen da maia eta orduan bera ere altxatzen da. Eta zutik egiten du pixka bat, gero xeritzen da. Gero zutik. Bai, eta orduan maia altxatzen da. Zer kurioso. Eta orduan, ba, zatu, bueno, ba, guain pixkat zutik. Baina, karo, geldik baita ere, zutik ere. Bai, ja. Bizikleta nago datu zait. Bai, bizikleta da txulo, Bai. Txulo zait. Ba, egin duten, Ipar Karolinan. Bai, maistra batek horre, bai, berenen, bai, bere energia beste, bueno, ikerlen energia beste modu batean bideratzeko, ba, bizikletarekin. Ongi da. Eta bai, badirudi, ba, oi, kalitatea hobera egin duela, bai. Bai, eske, normala da. Claro, mugitzeko beharra daukat eta orduan. Eta orde urdurin denbora guztian, energia kudeatzen dute beste modu batez, hor, claro, ostras. Eta bai, nia, bai, ez egin, TDH eta badukatela oietakoetan, ez, como, behar dutela como mugitu eta. Bai. Zuzet zerbait bat, ez? Bai, eta zerbaitetan atentzioa jarri, bai. Ongi dago. Aprobatu bat dute funtzionatzen duela. Bai. Balio du, zelan balio du, $150 inguru bakoitza, oza, gero, jo, bese. Bizikletatxo bakoitza? Bai. Karo, eskola korrendu harko luke, bestela. Karo, nork bai. Ordaindu du hori, bai. Jartzen du, nork ordaindu duen. Bai. Bueno, baken du teknologia. Eskolidatik, claro, jarri bizikleta. Hori da, eta hor da, pata, bai, bai, pata. Ba, begira. Doain, oza, kia zir, eskola que... A begira. Karo, eskola que egitu du, ez, karo. Ba, ez bestela, betikoa. Dirua daukana. Karo. Eta... Zatakana... Ezin mogitu. Josta joerreak. Joder. Begira. 5,5 mila pedalei eragin ziren. Goizeko marrak baino lehen. Goizeko marrak baino lehen? Oh, mama. Wow. Asko dira, Nitz. Bai. 5,5 mila pedal. Joder. Eta igual, ez na mantentuko izu, igual. Horrek ez. Baita, ele. Kirola egiteak eta mugitzen, beti esnatzen zaitu, Karo. Bai. Nik izten ez denean, non baitea banoa kotxez? Beti iristen ez pixka bat nekatu hau bezala edo logure gehiagorekin. Ja, hartu bizikleta. Gara, noizten, segun nora joan bertzenean, kotxez joan bertzea, baina. Eta bizikleta edo oinez, ja beste zea batekin iristen, nahi? Ja, nik eskia bakat arazo bat bizikletara, eskia ez dakit bizikleta nongi ibiltzen. Ui, unik, baina hori da, hori ba, bi gurpileko bizikletak ez dakit, harin ez pentsatzen erosi, iru gurpilekoa. Pues ergatik ez? Claro. Bat antzein eta claro. Bakizu, mugitze, oza, ibiltzeko pixkoa bizikletan zeba hartzela. Horein gaizkatetzen dala bakin bizikletan ibiltzera pila bat, eta eramaten du hor eta emate itin bidea bat, zeba paseotxo bat emateko claro. Ero, ditzen zei, ba, super guai, zairea, aurpegian, eta sentxazin. Baina entranatu leku seguruetan. Bai, tia, bera, jartzen ez oso urdurita, gainean, errepidean, eta
kotxeak ondotikan aste naiz. Ja, ni batetik amertzera urrupitzen. Errapideak ekide ditut bazpan, beti bide gorritik. Ja. Baina batzutan ezin da, klaro. Karo, bide gorrira iritsi arte, bai errapidetik joan barra dut, orduan... Baina nik uste praktika pixka batekin... Bai. Reto. Venga, labari erakutzi eta zu, ikasi biak atera. Boa, tio. Baina bai, edo bestela erosi hor horretako bat. Baitare. Erosketak egitera joateko. Eta zean elkitzen du. Hori, bai, hori parrilla bat edo, bueno, saskitxo bat. Horre oso ondo. Gauza. Ze, kurios, eski biz berri hau emanten digute. Bai. Bizitzen beste motu batean bizitzeko grina. Grina, bai. Bueno, ekipo, bi minutu programa bukatzeko. Bai. Bai, ez dira gorez. Bago zeharra. Ja, jarri dugu bisikla, bisikleta hartu eta hor txirrindulan nolbaitera joan. Horrengo lako eskatuko dugu xaloari, hemen bizikleta batzuk, eh? Ja, ja, ja. Hemen gaina gara. Ongira, oke? Zuzen, zuzen, tuk, tuk, tuk. Eta ero gloriara. Eta ero gloriara. Eta guzia betetzeko. Karo, karo, konpentsatzeko, ez? Galdutako kaloria eta... Hori da. Oine, pues neskak mil esker programatik. Zuri, zuri. Eta horrengo arte, bai? Hori da, bale? Horrengo arte. Txau, peskau, ikusleko maitiak, ez izan gatzipe. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.